Bueno, eskerrik asko eta esan duzun bezala, leku berezi bat, oroitzapen oso politak bizitu izan ditugu hemen, eta polita da bizitzen jarraitzea, ikustea berriro Hondarribiko jendea unkituta eta negarrez, eta nolari gazteak eukitzea aukera hau bizitzeko esperientzia hau oso polita da, eta horren parte izatea, oso posita harro, aldi berean. Eta izan bezala, negua gogorra da, guztiontzako da gogorra, egia da taldeak kristolan egin duela, iaztikan izan zuten jetxen ondoren etzen erresa, eta demostratu dute nolako kirolariak dira. Pozik, gaur bezalako egun batean nola ez pozik, neska talde honegatik gehien bat, badaki joan dutian nahiko golpea handi hartu zutela, kategoria galduta, baina elkartu intziren, neguan, aurrera elkar jarraitzeko erabaki hartu zuten, miren Garmendia patroi dugula, eta urte bat eta gero hemen gaude Eteliga bospatzen, eta oraindik zuk esan bezala, helburu asko lortzeko ilusioekin. Kontxa hor dago, eta nola ez iraila bukaieran Raiofak etorriko die Eusko Tren Ligara igotzeko. Bizi postasuna, Gauz bigarren liga batean ibiltzea, goi mailan dauden liga hortan, hurrengo ligan ibiltzea. Talde bat urtero, bosgarren urtean jarraian, mantentzen dugula kategoria, niretzat hori bada. Eta batez ere, zu txotxoak esan dituzun modu hortan, gazteak esate dituzten gantxuizketatik area, ez dakit, beraientzako alaitasuna. Ibili ginen duela 6 urte RC2an, eta gero jo ginen tazgaia jetxi, eta RC2tik batea ja nabari da, nivela desberdina dela. Arisa lehiatzen, tekaen nahi duten taldekin lehiatasun hori bilatzen. Zer gertatzen da, gure tanda urtekoa, bigarren tanda ibili gera urte guztia, eta gure areriok izan die Pedreña bat, Astillero bat, Kaiku bat, San Pedro bat, eta horrerin ustez garrantzia eman behar zaio. Ginen gu lehiatzen, lehenengo talde potentiak izan diena esan dulan beste urte. Eta horreri hor lehiatzea eta hor jarraitzea eta jende gaztiekin, gero ikusti dituzu goian daudela gaur gurekin ibilitako 8 mutin zeuden, postasuna emate dizu. Eta hor gelditzen gara beti. Bai hori da, azkenean lana eta bide luziak dakan emaitza polita hau da. Azkenean lan askoren ondoren holako gauzak lortzen diala. Eta emaitza oso polita lortu dugu, nahi genuna zan. Erori baino, oinez baino forte galtxa eta uste bide hortan gaudela. Atzo beldurra hartu genuen 7 segundu horiekin, eta esan genuen, ea bihar. Bihar amonean, txapela. Hori da, azken momentun arte horra azken momentun utzi daudena. Eta hola izan, tentsio mantendu dugu, eta ondo atea da. Txapolita. Duri gabe, berriro harrera bat izatea herrian, pozgarria da, izan ere ohitura geneukan, bizitu izan ditugu garai batzuk, asteburura ohitura geneukala harreraren bat egitearen herrian, eta azken 2 urteetan harrerarik ez izatea, nolabaiteko gabezi bat erakusle izan da edo, ez? Eta beraiei aipatzen nien bezala, ikidut sentsazioa nozbait espalarta izatearena, izan ere zuk esaten zenian bezala, aurreko urtean Hondarrun izan itzen justu, azken estropada hartan, ia mantenduko ote ziren ligan edo ez ziren mantenduko eta liga galdu zuten. Aurten ere han izan naiz eta lehenengo joki zirelarik bigarren geratu ziren eta baneukan arantza bat beraiekin, izan ere animatzera juten itzen aldiro beti zerbait gertatzen zen arraroa zena edo, ez? Eta Hondarribiko estropadan bandera irabazi zuten eta orain liga irabaztea lortu dute. Eta nire ustez hau izan beharko luke auspo bat, ez? Auspo hartzea bai Kontxari eta bai playoffari begira datorren urtean lehen mailan aritzeko, izan ere talde zoragarriak daude Hondarribin arraunean, ez? Herriko jendea, gazteak, gazte-gaztetatik banko mugikorrean hasten direnak ondoren nola egiten duten jauzia banko fijora edo trainerura eta egunero ikusten ditugu entrenatzen udaran asteburuz asteburu ere regatetan
eta ematen dizkiguten poz hauek herriaren izaeraren oinarri dira, ez? Eta herriaren izaera da egiten gaituena guztioi, eta hemen plazara ateratzea eta ikustea herri bat trainero hauen atzetik zoragarria da, eta uste dut denok animatzen ditugula, beraiek guri animatzen gaituzten bezala, eta hori da simbiosi bat deskriba ezina dena. Hemen jarraituko dugu babesten Hondarribia Arraun Elkartea, izan ere kriston lan egiten dute arraulariek bakarrik ez, baita ere bolondrez bezala aritzen diren beste 100 bat lagunek. Bai, merito ikaragarria dauka eta beraien aurpegia ikusteak bakarrik horrek erakutsi dugu zenolako emozioa zeukaten, benetan desioa zeukaten onara bueltatzeko, egin duten denboraldia primerakoa izan da eta merezi zuten horrelako harrera herriaren aldetik, eta gehien bat, seguro honek indarra emango diela, datozen asteburuetan datorrena, denboraldia erabat ja gorogitzeko.